Ferrolen jaio nintzen, duela urte asko. 1950, Ermu, Bizkaia. Hiria berria egiten pasamortua da. Auzo baztertu batean gira, ala, nire sorleku maitea. Beti frantsesez erantzuten nuen. Ez dut esango lotxa ematen zidana, baina horrelako zehuz. Ez zinun adaptatu. Nik ez nekien zer zen aita, zer zen ama. Eta uak gabean euskara galdu zen. Iaia inposatzen nuen erderaz. Eta frantsesa nagusitu. Euskara nuen ja galduta. Benetako zestraiek patu egin beharko du. Euskalduna, euskara egin gabe ezinezkoa zen. Herriko hizkuntza ikasi behar duzulako. Barneko minak entzeko niretzeko oso importantea da. Eta lortu dut euskaraz egitea. Zan zen, ez dakit oso historia polita.